Eskerrik asko Ibon da, eskarrik asko ba gonbiatzeatik gain baita ere zeraingo zeraingo herriko ta ni holakotan gonbiatzen dauen garaian, ta ni uzet ko alkate izan gean alkate zaten hori gertatzen nik zeak utzi nezak ez, osea se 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 san ez? Zer dauka guk eakusteko jende jende bati bazkotan, ba askotan ba gu baino jakindurik jakin gehiago daukan eh, jende bati ze zerak ze utzi berri jo, ez? Eta nik askotan, eta bizkat hori da gaurko helburu baita ere, ba, norbeak bizi izan dako esperintzik e, kontatzia da. Ez? Egun en, bueno, Ibonek esan du bezala, herri txikitan bizitzeko era desberdina da. Ni uzet horrek ja deskribatzeula era bat, aldameneko herritatikan honea, eta kio, oen dikan zorionez, gelditzen dira, basarri askotan, oen dikan atek zabalik mantentzeituen jende bat. Naiz da, ere murbano gotan, erritxikitan baita ere, otxuroi bizkana bizkanaka galtzen haidian. Baina moen dikan, Baina bai, erre azi, hazi, ezi eta bizigianak, badaukau nik uste eta hau ez da inolako diskriminazik e, zeuikan, e, bizitzeko beste beste erabat. Eta eta uste mantendu bereko kontua dela, ez? Aparatu, abai. Ez matuko Piskat, indizuetena da, irupi da posidea bakarrik jut, bat ipat, ba, ez aia nun kokatuta da hon, eta biskat, e, esplikatzeko ez. Hor, jartzen duna da, biskat, aia, gipuzkako, ba, kostaldean, urula kostako kostaldean, kostaldean kokatzen da, hor, bost derriko zatzen deu, e, hau, zarautz, orio, getari, zumaia aia. Bosterri derri, desberdin, bat aia da, desberdinena, kasu hortan, eta itxasotik, gehiena aldan da ona, naiz da, itxasoan iristegean. Azala eretan, zabalenak, Gipuzkako zazpi sortzi garenak ega, berroita masi kilometro karatukin, eta horrek, pixkat, bi eta hogeita mar biztanle, berroge biztanle gean e, einen, e, kasko nahuzi jau, daitze jaunak, zazpireun biztanle ez ditu izango. Urrengo hau zua, pixkat, nukleo bezala daunak, ba, egun da berroita mar izango ditugu, eta hortik bera danak, ba, inguru guzti jazkematen, basarri oetxe bizitza, e, aizlatutaz, e, osatuta, osatuta daona, ez? gero bizkat esplikatuko ez zer da on, baina bueno, gure sektore garrantzitzuena erritxikitan askotan izan da bezala, lehenengo sektorea izan da, baina azkeneko urtetan, emandako iraldaketa horrek, ba, irugarren sektorea, zerbitzu sektorea izan da bizkat hor e, gainezkatuana, gainez bigarren sektoreak baita ere, ba, poligono industrial batzuk ditugulako ba, bere garrantzi hartu dute, eta lehenengo sektorea, ba, azkeneko e, rankinen gatu ez. Hor bizkat jartzen ari da, ez, eh lehenengo sektoreak aldaketa handik izat, izaten aida eta izan ditu eh bei beitegi hondik zianak eh isten jundia askotan baita ere, baina bai da hola eta bizkat horren lotura ingo andik e, bukaeran arditegi o hartzaigintzak artza, bai bizkat hartu duela alako indar berezi bat eta profesionaltasun bat bati bat askotan gaztagintzai e, lotuta. Ez? Eta nik uste hor, e, pauso, pauso importanti dela, eta eko bizkat, pauetako parkekin horretkin lotu nahiko nuke ere. Horrek ere, azkeneko urtetan, bizkat, e, nekazaritzai ere mandilon beste ikuspuntu bat, o beste e, negozioko baliabide bat izan dianak, nekazaturismo nekazal eta nekazaletxek dira. Ez? Ingurun, baliara mailan, hauetan kopuru gehiena ditugu nadia, eta gipuzkoa mailan, e, puntu garrantzitzu takoa da. Eh? Eta gio, miskat, e, horren lotu daiteko parke naturala. E, Pauetako parke naturala, ni uzat gehienok e, ezautuko zuela mintzat aitzea. E, Laro gita emez izendatu zuten bine parke naturala, gibuzkako foru aldun dira da, erabat, eta iru herri hartzen gaitu, eguneko haundi eta luze baten aian, aian kokatzen da, baina bai zarautza eta bai zestuako udalerri eta baitare iristen da, ez? Eta bueno, olako bat tokatzen garaian, e, parke natural bat, eta hola tokatzen garaian, askotan herritarrak eta bat e, baserritarrak pixkat frenu pixkatekin, o mesfiantza puntu handi batekin hartze dute olako deklarazioak. Zer gaitik ba, kasu askotan baita ere, bere egunerokotasunen honek araksok sortuko hotelizkion, o sortu, sortu aldaketa batzuk eman behar izan dialako, ez? Eta jarreroi baita ere beti somatu, somatu izan da asiratik ez? beti muga jartzeko ostop horrekin, etorri txu hauek guain guk zein berden gure lurretan aintzea, tolako gauzakinez. ez. Baina baita ere, horrek, azken aldaketa bat eta bizkate e, aldaketa bat eman da, eta horrek urtetan pausok eman behar izan ditu baita ere ez. Guk udaletxitikan, saiatu izan du beti kaso betan izan da, Pauguetako parke naturala hori horri izan ikan, baliabide natural bezala, baitare baliabide entreko turistiko bat izatia. Hau da, gure bera bide natu lau, kampua ezagutzen eman berde, berdeu, eta gu herri bat entzako, hau oso garrantzitsu dan puntua izango da, ez? Urtero, urtero, pagotako parke naturaletikan, iturra randikan eta biskat kontratzen batikan, hogeita maoz mila laun pasatzen dira. Gipuzkako parketxe dauenetatik, gehiena pasatzen dana, Hau da, ez? Hor daude, iturarango e, interpretazio zentrua, lehen baserri izan jardin botaniko oso garrantzitsu bat, eta baita ere, agorreiko burdinola martxan jartze dutena, ez? Ordun guk garbi auk hau, balore bezala hartu behar dula, eta inoiz ez dula hartu behar karga, karga bezala, ez? Egun erokotasunen egila da sortzen ditula lalako gauz batzuk, baina oik konpontzen saiatzeko eta konpontzeko bidek badaude, eta azken baten elkar konfiantza sortzeko aukera bilatu behar Eta honek, azken baten herriai bere balio bat emate emate jonen ez eta bizkat lehenengo sektoriai baita lotuta ani oso, oso garrantzitsua dela esan dut 35000 pertsona etortzen dela hemendikan baruna. baina horrek beste puntu bate iriste e, gaitu ez eta iriste gaituna baita ere da lehen esan dut da hartzaingintza o gastagintza hau da gure produktua eta gure produktu nagusitako bada kasta da baitare baloren jartzeko beste baliabide badalako. Ez? Horrekin lotu behar baita ere, mendian kudeaketako garaian ere, balore bezala hartu behar eta balore bezala mantendu behar deu. Hau da, herriko basarritarakin, oinguroko basarritarakin, posible da, mendioi kudeatzeko beste sistema bat izatea. Eta udara parten, gaur keunen, oen dela gutxugera bosei urtetik anaurrea, bertako hartzaiak, benen ardik eramatik juste, paguetako maldeta, larre, larretara. Ez? Azken maten, baloren ze jartzen dena azken batean, lehenengo sektoreak bere iraupeneako garrantzitzuian gauz batzuk aprobetsatzen ditu, baitare, irugarren sektoreak egiten duna da, horrek daukan reklamo turistiko hortatik baserriari, baita baitare beste sektorea diversifikatze aukera matio, nekazal turismo ningurun, eta reklamoak dialako, eta baitare, produktua, kasu honetan, gure gazta, beste bide batzutatik saltzeko saltzeko, oesagutaraten aukera aukera planteatzea, ez? Gure esperientzia biskat e, parke naturalekin, e, lehen sektoriakin, sektoriakin, dirugarrengo sektoriakin izan duen esperintzia hoi izan da. Gauza asko azka, dudiga, be. da asko egiteko, dudi gabe. Administrazio arteko elkarlana ezin bestekoa da, dudi gabe. Bai herri bezala, kasuetan foru, aldo, di, foru aldun izan ikan baita ere, e, eren bugustia, guk herri bezala, parte gala, beti sentitxu izan dugu eta sentitxu behar dugu gure bezala ez gure baserritaren kasu honetan olengo sektoreko kidentza baita ere e, beren interesak aldanenean defenditzeko bide bat bai, e, bide bat bezala hartu behar gaituztelako baita ere foru aldundian aurren ez gure esperientzia jo izan da eta nik ustez kasu hontan zenbait herri bat daudela eta herri txikoitan gaitan inoiz ez dugu hartu behar hau karga bat bezala zenke oportunitate bat bezala hartu behar dugu asko dakau egiteko baindikan eta asko dago egiteko baina bide bat markatu da eta ez gira azken baten, e, esan elkarren kontrako e, interesak defenditzen. Azken baten, interesak danon arten defenditu behar dira, bere alde baten eremu turistikoa entareko milaz inzaleikena da, baiara mailan eskaintza daukan natura eskaintza bizkate baso mendian eskaintza daukan bakarretako gea, guzti eta baitaret, hori egin behar dugu, neurtuta, baina baitare honek gure herrian gan, eta batipa, lehenengo sektorean gan baitere bere, bere balioa o bere karga o pixua izan behar du, ez? Hortikan, gure bidea hortikan dihua kasu hontan, eta eta hortikan jarraitzeko asmoa asmoa dago, ez? Saiatu berduna baita ere aldan hinen da zenbat eta gehiago. Justu pagoetako gunia herrigunetikan 3 4 kilometroak gatzen da aldan hinen loturoi aber posibilitatean geixio eitia, baina nik gustet aukera bezala ikusi behar dela eta ez karga bezala. Eta nik uste, aian gure kasun mintzat, orokorren gaurko honen parke naturala, balore bezala eta oportunidade bezala e, jasotzen da, eta inoiz ez, ere mu natural edo karga bezala ere aktibia demateko. Eta hor, asko izan du baita ere, lehenengo sektorean inkorporatzia, eta mendilarretako e, gestio gesti hortan, ba, beak parte izatia, eta aukero hortaz, e, baliatzeko aukeroi, eman ahal eh, izatia. Hoxe izan dugu daukagun esperientzik gutxia eh, zati honekin, eta nik uste ez da, bos minuto pasaituten, osei, baina nien eraldetikan bestakoat besteik esateko, galderan bateu baliz, ba, bukera ingo du. Ba, vale. ba, eskarik asko, aukere mateatikan, eta zaitarra.